Eskarrik asko guztioi etortzeagatik, pozik, gaude, aurkezpen hau prestatu gabe zeon, baina Andonik esan dit intzak aurkezpen bat eta hemen agintzeuna bakizue. Oain serio jarrita, pospozik gaude, hau eitea pentsatu gendun, eta egin genezakela pentsatu gendun, eta egin deu, eta etorri zeate, eta oso pozik. Eskarrik asko Tomasi, eskarrik asko etorri zeaten guztioi, eta eskarrik asko nola ez, Daneli eta Andoniri. Eta Andoni, baleko aurkezpena balin baek, ja, mikrofona hemendik aurrea. Aurkezpen on bat egin du eta denak isildu zeharo. Guk gauza bera egiterikan, ez beza inork itxaro. Animo Danel ekin kantuan, neroni ere presnago. Guk apustu hau lortu baitugu, jokatu baino lehenago. Guk apustu hau lortu baitugu, jokatu baino lehenago. Bai apustuan negozioan, badaukagunez nibela. Aukera hortan etorri gera, kantaurrikora horrela. Mikrofonoak gojita urdin pilotariak bezela. Egainak dauzka bertsolaritzan buruz buru lau txapela. Egainak dauzka bertsolaritzan buruz buru lau txapela. Ara lehenengo kontua edo, ara lehenengo esana, Danel horretan arrazoi dezu, lautan txapeldun izana. Baina Danelek buruan dauka, egainak ez da dukana. Gaztetasuna zain nintzen orain, hilea ez baita dana. Gaztetasuna zain nintzen orain, hilea ez baita dana. Naiz hile gabe eotea berez, izaten degun kaltea, zeren burua izate omen da gau gorputzarentzat atean. Zuk goia utxa xamarra dezuta barkatu esatea, olanik ere ukiko nuke horren buru brillantea. Olanik ere eukiko nuke, horren buru brillantea. Bersolarion lana ez alda, buruai eragitea. Asko ibilita harrapatzen da gailur edo elitea. Danel etzaizu komeni orain, azkarki eirakitea. Zure helburu da flekilo horrek, itzalik ez egitea. Zure helburu da flekilo horrek,
itzalik ez egitea. Itzala ere ondo etortzen da, eguzkiaekin batera. Enazu ege, enazu batu, dukadosaren katera. Ile honek re hola jajita hartzen du nahiko luzera. Beti jantzita ibiltzen dut nik eguzkitako bisera. Beti jantzita ibiltzen dut nik eguzkitako bisera. Txirrindulari ere bazera, aritzen zera jotasu, bihar zegaman txapelketan bat, jokatzekoa daukazu. Esan dezunez bixerarekin, omen zabiltz beti aizu. Liernin bitan pasatzerako bihar eroriko zaizu. Liernin bitan pasatzerako bihar eroriko zaizu. Bai erortzeko ajiskuare, badago ogen luzean, eta indajare badagonez, aizegamako aizean, ni pasako naiz albezalata, albadani indajean, ilea ondo joango baita kaskoaren babesean. Ilea ondo joango baita kaskoaren babesean. Lasterketa bat noiz eta bihar, hori ote da epoka, gau ez bertsotan jardun denantzat, azen olako bikoka, sailkapenari behituko diot, ta lortzen badezu topa, deituko dizut tabelarriekin entzungo nauzu txaloka. Deituko dizut tabelarriekin entzungo nauzu txaloka. Zure txaloa beraz gauk dugu nahiko debaldeta merke. Sailkapenare etzazu ikusi esan behar dut etete. Ni ez baina bil apoioaren eta babesaren eske. Oinak gauk nahiko landu ditugu, hankak aldiz ez hainbeste. Oinak gauk nahiko landu ditugu, hankak aldiz ez hainbeste. Bejon deizula Danel Asia, bai zaitugu jota juan, bihar karrera ia Liernin goruntza nola dijuan. Sentitzen espaldin bazera hain, indartsu edota juan. Hankak pixka bat despistatzeko oinak repasatuz juan.
hankak pixka bat despistatzeko, oinak repasatuz joan. Ta aurrekoa jotzea hola ere ez denez akaro. Aizu ez deten nahi lujera joan eta horraxe akabo. Aukerak ere izango diteu eta gainera gehiago. Ze bai bertxotan tabai erortzen nahikoa ohituta nago. Ze bai bertxotan tabai erortzen nahikoa ohituta nago. Gaurkoan lagun egin geranez, hemen Danel ta Andoni. Erabaki dut bihar laguntza ematea gazte honi. Ze ordutan da ni joango naiz eta babesa eskaini. Baina zuk esan nere txintxetak nun eta nori ipini. Baina zuk esan nere txintxetak nun eta nori ipini. Beraz trampa bat egin nahi dezu eta azet trampa mota. Gaurko honetan berriz Andoni dabil bai ematen nota. Bertso saioa bukatu ondoren ingo dizut dana bota. Orain isilik egon behar naiz kamara augean dagota. Orain isilik egon behar naiz kamara augean dagota. Gurasoak ta amonare bai, ez da bakarrik kamera. Danel gaur dezu denen aurrean sinzeratzeko aukera. Txirrindulari fazeta hortan gabiltza gora ta bera. Galdera zail bat egingo dizut, ikasle ona altzera. Galdera zail bat egingo dizut, ikasle ona altzera. Galdera zaila egin didazu, eta ni jarri naiz zuri. Ta nik dakidan irakasle bat ere dago nahiko urduri. Neri nota ona jarri dazu, horixe degutan mugi. Jakin nahi bazu zemota naizen galdetu jozu Josuri. Jakin nahi bazu zemota naizen galdetu jozu Josuri. Azkarra behintzat bazera Danel, benetan bejonde izula. Gaurko gazten aseri maila ezin liteke kalkula. Konturatu naiz dalako Josuk euskera ematen dula. Ta gorra ere konturatzen da euskaraz badakizula. Ta gorra ere konturatzen da euskaraz badakizula.
Bai guk euskeran behar degunez gau jure nota mantendu. Beste hizkuntzetan alare bazpa bista gainetik kendu. Zeren igual hori beidatzen ni egin behar naiz zendu. Nere ustetan bertxotan behintzat nahiko demostratzen dugu. Nere ustetan bertxotan behintzat nahiko demostratzen dugu. Maiatzak 10 eta oporrak, gaur ondoko mutikuak, irailean 7 urruti dago, sortuko dira pikuak. Orain pasian elkartzen dira, enarrak ta patxikuak. Bestela esan da jubilatuak ta lehenengo batxikuak. Bestela esan da jubilatuak ta lehenengo batxikuak. Bai jubilatu zinguratzea naiz berez den ajaroa. Ta zartzarora joateko nik ez daukadan ez gogoa. Itzin da itzin hemen ematen, det aizukasik loroa. Ez dakit asko gogoratzezun horixe da gaztaroa. Ez dakit asko gogoratzezun horixe da gaztaroa. Ba oraindikan gogoan daukat, ze zoriona, ze ditxa, maiz neurona bat izaten baita beste neuronaren giltza. Lortuko banu gaztetzeanik, hori posible balitza. Errepikatu egingo nituzke batxia eta bizitza. Errepikatu egingo nituzke batxia eta bizitza. Eta dantzatu regetoi roka edota bestela eska. Bai batxi batre edeka degu aurten jarri degun meta. Naizta amari hau esateak eman behar dion kezka. Errepikatu itego ere oso urte txarra ez da. Errepikatu itego ere oso urte txarra ez da. Errepikatze hori ordea, gertaliteke kaltian, urte bete bat aurrera egin behar dugu bapatian. Batxi bat eta gero batxi bi, biak elkarren katian. Ze aukeratu behar zenduke ikasbidaira joatian. Ze aukeratu behar zenuke ikasbidaira joatian.
Zein aukeratu behar dedan ba, oso zaile ez da esaten. Batxi bat asko zobea baita, orain esan da bapaten. Selektiare oraintxe dutean ari dira ikasten. Batxibikoek nahi ez didate inbidia hundik ematen. Batxibikoek nahi ez didate inbidia hundik ematen. Gu baino bedagona hori denez zaila, gure bizitzak dauka oso altu maila. Librean ari gera ez daukagu gaia, ta hau bihurtzen aizait neronen etxaia. Gaian euk jarriko det ez da zure kalte, ez dizut ipiniko, zailik orain arte. Musikore bazera jasoa det parte, zu jotzen zer dakizu adarraz aparte. Zaila ez da asmatzen Tolosa jaizagi, zuk asmatu edota zuk zeuk erabagi. Hainbat ahlotan degugu gainbeste zati, dena egiten dugu eta dena gaizki. Dena gaizki eginaz neronen antzera, orain dudak daduzkat musiko altzera. Ez piano, ez biolin olakoak keba, zumugatu zintezke bomboa jotzera. Manolo el del bombo, hainbeste komeri, aike botatzeituzte oinbeste izekdi. Hemen gu jarri gera arpegi zarpegi, asmatu zazu zein dan lana zutzaztori. Ba ezin dut asmatu hori zaila data, ze instrumentoz eman oidezun zuk lata. Ez baitizut sumatzen artisten txinparta, gehienez joko dezu aidan el txindata. Txindata eta bomboa dago ezkerrean, saksoa eta trompeta badauzkat augean, ta kompositore bat bere aldamenean, ta degu beste hainbeste klarineterean.
Hau ederra izan da Danel sozilua, klarinetean dala gauza zerilua. Besteak, beste hainbeste zure jarilua, ondo egin dezu gelan komposizioa. Ze jotze den galdezka zabiltza kantari, ta zuk bagarrik utzi dezu nahigo garbi. Komposizioa iten ari eta ari, nik ez dut ezer jotzen, ni naiz zuzendari. Ni lehen etortzen nintzen txinparta aldera, polbo ipajakoaz bomboa jotzera. Baina zuzendari ipintzen bazera, zeituan jarriko naiz zure esanera. Kaso egingo didan jartzen dut zalantzan, beraz ibiltzen zinean txinpartan akantzan. Horrek de zerbait badu familit giskantzan, arostegik txarangan urkuzolak dantzan. Berrogei urte lehenik iritsi nintzena, aipatu derlekua, aipatu izena. Neurez ezpainaiz oso sujeto zuzena, beti disfrutatu dut ostegun gizena. Gehiegi entzuten dugu guk txaranga, denetan egunik antxarrena izan da. Ze kaleak iten du erabat eztandan, ta buruak jotzen dit ere guztiz dan ba. Musikarekin hasi gera tirritarra, ta neukan inautea aipatu beharra. Zure lehengo datoa etzen oso txarra, lau txapel dauzkat baina kanotier bakarra. Kanotier bakarra ta eskaxamarra, horregatik ganezin jarriko izut marra. Pekatu gehiago ere degegin beharra, lehenik ta behin zigarro igutzi beharra. Zigarroak ez dauka igual ezer txarrik, neri oraindik ez dit usatu indarrik. Esana degu amat dela bat bakarrik, mila esker ez daukat gehiagon beharrik.
Kantabrikon gaude, dakizuen bezala, Kirol Apustun tenplue dau. Gaurko bertso afari honeke, desapio kutsueo badauke, atariak ala jarri du, eta neoneke ala hartzeiot. Eta hoxe, belaunaldin arteko bertso desapioa, gaur protagonista hemen Kantabrikon. Arazegaia jarri diguten, ondotikan bapatian, ia erantzuten asmatzen degun, egoki bete betian. Belaunaldi bat kalkulatzen da, 25 bat urtian. Bi belaunaldi geragu baina, beste bi daude tartiak. Bai, akazoi dezue gaina, hori hola esatego. Nahiko indaka badaukazuzuk patxarana ebatego. Belaunaldi hoi fuertea degu, dator nahiko peto. Baino adinak ez du inportik apustu hon bat iteko. Adinak ez du importantzirik, esan aldezu benetan. Lan motx batean gazteak gehiago, izaten da gehienetan. Bersolaria dabil ordea, beti gaueko planetan. Tazarrak dauka aguante gehiago, auspoluzeko lanetan. Ziklista ere auspo luzean ez denez geratzen naino. Nere inguruan ez dago grisik eta ez dago nezlaino. Egin dezagun guk apustu bat nahiko luzea da baino. Kantabrikotik hasiko gera eta Mediterraneoraino. Ikasle ona degu mutila, Josuk esan dun bezala. Kantabriko eta Mediterraneo, bi itxaso badirela. Eta uste dut bien muga bat, antzegaman dagoela. Gauza bakarra opa dizut nik bihar iritz zaitezela. Bai bihar bota behar degunez aizu nahigoa izerdi. Eta horretan ere pasako ditut nahikoa miseri. Beraz egama azaldu zaitez jarri aurpegiz aurpegi. Kajeran biok hasiko gera, ez zuk neroni segi.
nik izan dudut zorionean, 1000 plazaren aukera. Zuk oraindikan derrigorrean, nobatoaren tankera. Alare biok egingo dugu, zu gora eta nik bera. Pare-parean egon gintezke hemendik 10 urtera. Zure parera iristerare, netzat ez degunez kalte. Bertxotan behintzat zu izan zera hain izen haundien kate. Eta eduki nahiko nukenik, aizu horren beste arte. Era baten esan zakedan, egin degula empate. Jarri leike hau sinatua, 24. urtian. Maiatzan azken egunez edo igual ekainan batian. Esan gendula biok geratu gintezkela empatian. Ekarri paper hori ta jarri hormako kuadro batian. Ta apustua irabaztez pata izun nereak akabo. Zu empatatzen ere zailxamak daukagunez aizu klaro. Baino begira jarri behar det hori behar det itxaro. Eta paperan beharrik ez deuze testigua hor dago. Bueno, hemen mai hontan afal orduan politika izan deu izgai, beste zuen sinistuko, baina hala izan da, eta aprobetxatuz politikara goaz. Andoni Urkullu zara. 12 urtez lehendakari izan ondoren alderdiak ez zaitu berriz hautagai izendatu. Daniel Pradales zara. Alderdiaren hautagaia eta hurrengo lehendakaria. Bion artean adostu dezue trantsizioa lasaia izango dela. Baina, ajurianean gaude, goizeko 7:00 dira, Andoni Urkullu oraindik pijaman zaude, eta timbrea jo dute ajurianean. Atarian dago Daniel Pradales, emaztearekin, seme-alabekin, eta ojo, mudantzako kamioiarekin. Zu oraindikan hemen zabiltza, zure pijaman itzalez. Lege aldia bukatu dezu naizta zuretzat tamalez. Argi bilize indajean baitatok onap jabalez. Ze konkistatu behar ditegu jakata Castro urdiales.
Gazteak dira ondorengoak, hortik handatoz problemak. Ene pradales nik eman ditut, nere iritzirik onenak. Joan Zamorara, joan Jaena, ta han konkistatu denak. Zuk konkistatzen hasi nahi dezu, konkistatuta zeudenak. Konkistatuta omen zeudenta, horixe dezu gogoan. Baino berkonkistatu ingo diteuta banoa erasoan. Ipiniko deu gure menpeta denain modu erosoan. Aize jotak jarriko diteu ja Espainia osoan. Hori ote da lehendakari gai, batek duen arrazoia. Ni galdu nuen grazia eta ni galdu nuen sasoia. Aipatuz gure eorikoak, taizerroten erraldoia. Hasi zaitea txikiagotik ustuzazu kamioia. Txikiagotan PNV-k izan dunez arazoa. Jarriko det bain ere etxea izu guztiz erosoa. Ta aldintza zu hemendik azkar, ta jarri zaitez gozoa. Ze kamioian dakarkit nekin ila zaldi osoa. Zaldi barkoa tapatu gendun, etzen pasa keba. Berdin tapatu izan du ditut hainbat protesta ta greba. Ta kamioitik daukazun dena, beharko dezu atera. Txakurrik ere ez dakarkina, lehendakaria ote da. Nik sardintzakak dakarzkideta, oiek badute pozoia. Zeren txakurrei erori zaie gaurko aurtengo ontan marroia. Tolosako alterkado hortan zeineko ote arrazoia. Inauteritan pasatu zana, zurea izango da goia. Ene pradales etorri eta zenbat arazo goita be. Lehenengo zinen Zaldibar eta hango lur zatien jabe. Ondoren berriz Tolosako eta inauterikoa pare. Aizu PNV-koa altzera eo mozorrotuta zaude.
Santurtzin naizta beti egondan, sozialista gehiegi. PNV-ko bat daukazu paren hemena aurpegiz aurpegi. Mozokorigan ez detojekin botatzetain bat izerdi. Baino zure eskutan daudemen lehenengok ziran miseri. Amabi urte igaro dira, edo 3 ordu laurden berdin. Ez dago zertan beti mitinen, ekin eta ekin. Ni bani jua ta herritarrek, orain edan ta itzegin. Nik zigarro bat erre behar det, Pradalesen baimenakin. Bueno, haintzeko ore berez ez dut, aizu behar danen nibela. Zure besten menpe aitu zera 12 urten horrela. Naiz eta berez jantzi zendunzuk, lehendakarian txapela. Beti Andonik agitzen baitu bertso afarian bezala.